Haize, artearen historia ikasi zendun, artearen historia irakasten duzu, arte kritikaria eta komisarioa ere, ez? Holan labur bildu zaitu. Bai, guztia ondo, bai. Horretan ibiltzen naiz, saiatzen naiz behintzat. Ikerketa hildoan ere aritu zara eta emakumeen historiaren berrikusketan genero ikuspegitik arteari dagokionez. Hori ere izan da zure ikerketako hildo bat, ez? Bai, bastante egiten dut horretan lan. Euskal Herriko historiarekin, baina batez ere historia nola eraikitzen den pentsatuz, museoekin lotura handia daukan niretzako horrek, nik museoetan espezializatu nintzalako, artearen historia ikasi ostean, eta beti genero ikuspegi batetik lantzen saiatzen ibiltzen naiz, behintzat. Artean ere bestelako begirada bat jarri behar dugulako gaur egun oraindik ere. Bai, oso beharrezkoa da oraindik arte munduan lan handia egiteko dago, nik uste kulturaren munduan beste edozein arlotan bezala, ez? Baina artearen historian bereziki, nik ikuste dut oso historia zurrun eta nahiko tradizionalista dakaguna, oraindik egunerokotasunean ez dana berritu. Ikerketa asko dago, baina ikerketa hori oraindik ez da praktikan sartu, eta jendearen gana ez da horren beste hurbildu. Bilboko Arte Ederren Museoan ere aztertu duzu, gertuko bat, aipatzearren, eta hutsune handia ere somatu duzu bertan. Bai, da nik uste dut gure ingurunean daukagun adibiderik argiena erakusten duena nola oraindikan lan hori egiteke dagoen, ez? Ze egin nuen azterketa bat, ibili naiz bastante begiratzen zerako bilduma daukaten, zer erosketak egite dituzten, zer erakusketak, eta somatu nuena azkarri izan zen emakume oso gutxi daudela eta erakusketetan ez da bat, ez? Eta horrek garrantzia handia daukaz, azkenean publikoak emakumeak ikusten ez baldin baditu, halako programa batean asumitzen du ez daudela balio ez dutelako, eta ez direlako egon, ez? Eta azken finean museoak badauka bete beharra Euskal Herriko artearen historia idazteko beraiek hartuta nolabait, ez? Orduan, horri bili izan naiz pixkat horrekin matraka ematen zenbaitetan iruditzen zait puntu oso importantea dela. Aspaldi egin zenuen ikerketa hori aldatu egin da pixka bat? Pixkatxo bat, bai. Nik egin nuen hori 2014an, eta orduan egoera zen terriblea, guztiz misoginoa esango nuke, esaten dizun, 10 urtetan etzan emakume baten erakusketarik egon, emakumeen erosketa artegarik idean zen eguniko 7koa, eta, gero zuzendaritza aldaketa bat egon zen, orain dela pare bat urte, 2 urte egingo ditu orain ikuste, eta hor aldaketa txiki bat egon da, emakume batzuen lana sartzen ari dira, eta uste dut gainera egin dutela erosketa hildo bat emakumeen lanentzako, baina hala ere nik uste dut ez dituztela kritika horiek bereziki ondo asumitu erakusketa proiektuetan ez da aldaketan dirik ikusten. Ez dugu esango lehen bezain gaizki dagoenik, hala ere ni nahiko kritika izaten naiz. Orduan iruditzen zait hobe dela ez pentsatzea, lehen oso gaizki den eta orain hobeto gauden ez badena ondo, ez? Iruditzen zait lan oso handia dagoela egiteko ikerketaren esparruan, erakusketaren esparruan. Historiari erreparatuta Euskal Herrian ere emakume asko egon dira arte munduan? Egon dira uste ditugunak baino gehiago, baina ez ditugu ezagutzen, eta ni naiz lehena. Orain badut doktorego ikasle bat, anelekun ari dena izenak berreskuratzen 1950 eta 1975aren artean. Eta hor noski badirela batzuk ezagunak diela, Mari Paz Jimenez, edo Maria da Pena, dela gutxi Enkarte Herritako musean egin zuten erakusketa, Mentxugal, baina bere izena jasotzen hasi da, eta harrituta dago zenbat emakume dauden, 60. hamarkadan edo 50. hamarrekoan erakusketak egiten zituztenak, eta bere izena besterik etzaiguna geratzen, ez? Eta hor hasi behar dugu pixkat lan egiten, eta horiek berriz ekartzen. Baina adibide bat ematearren, orain dela gutxi egon zen musean bertan, 78ko erakusketa, 78tik aurrera uste ditzen zala, eta hor agertzen zen Arte Ederretako lehenengo urteko, erakusketaren horrelako kartoi bat izenekin, eta ziren 9 artista, horietatik 5 emakumeak, hau zen 77an uste dut zala. Eta hori izan da dinamika Arte Ederretako eskolan beti, emakumeak gehiago izan dira, eta aldiz erakusketetan ia ikustezinak. Orduan hor galera izugarria dago, asko dago lan egiteko. Testuinguru historikoa ere erakutsi behar du arteak, ez? Eta horren islada ere museoek. Bai, hori da. Azkenean museoa da instituzio bat, niri asko interesatzen zaizki museoak, ze konturatzen ez garen arren, naturalizatuak dauzkagulako, museoak dira gure botere strukturen errepresentazio simboliko bat, ez? Eta egiten dutena da nolabait irudietara eraman eta artera eraman gizartean ematen diren beste ezaugarri guzti horiek.
Dira gainera ezagutza transmititzeko modu bat ere bai, eta ezagutza zehatz bat transmititzeko moduak, ez? Kritikoak ez badira, daukaten botere horrekin. Orduan, bai, beharrezkoa da kontutan izatea zein den daukan testu ingurua. Eta esaten digun arte historia horrek, azkenean arte historia hori patriarkala baldin bada da, gizarte patriarkal baten irudia delako, ez? Lotuta daude zuzenean. Arte garaikidea aritzen gara askotan, nola definitu dezakegu zer den arte garaikidea? Bai, galdera zaila, hortari bolezen sartuko salto ingo diot. Baina, nik uste, arte garaikidea da hasteko gure gizarteak gaur egun egiten duen artea. Hori da oso definizio simplea, baina batzutan ahaztu egiten zaigu. Eta gertatzen zaita askotan jendeak esaten diena, gaur egungo arte guztiak akaba da edo. Eta esatetzu, hasteko noski badirela gauza txarrak eta onak, garai guztietan bezala. Gertatzen dena da beste garai batzuetako garbiketak jaginak ditugula, hori lehenengoa. Baina gero ere, bestalde batetikan ere, da gure gizartearen adierazpena. Pentsatu behar dugu ere bai, arte hori gustatzen ez baldin bezaigu, zer errepresentatzen duen gure gizartekoa, igual ere ez zaiguna gustatu beharrez. Horren islada dain batean ezin da horretatik banandu. Eta askotan entzun behar izango duzu, nik ez dut ulertzen. Bai, hori behin eta berriz, bai, hori da oso esaldi ohikoena hori da, eta batzutan frustrantea ere bada. Ze, gauza batzuk, egia da badirela arte lan batzuk, ulertzen badituzu, gehiago gozatzen dituzula, ez? Baina egia da ere bai, arteak edo zen kultura adierazpenak bezala bere hizkuntza propio bat ere bai garatzen duela, hizkuntza estetiko bat dena, ez? Eta beste sentimentu eta beste ez bakarri sentimentuekin, baizik eta beste ulertzeko modu batzuekin ere bai jokatzen du. Gorputzak nola ulertzen du, begiradak nola ulertzen du, belarriak nola ulertzen du oso desberdina da. Eta galtzen ari gara, saiatzen ari gara, gero eta gehiago, gauzak bakarrik arrazoiaren bitartez ulertzen. Eta ez dut esaten artea dela irrazionala, ze ez da, badaude gauza batzuk oso razionalak direnak, ikasi gaitezkenak, baina batzuetan alde batera uzten dugu beste joko batzuk, beste zentzumenen bitartez edo beste adierazpenen bitartez ulertu ditzakegunak, ez? Irudia irakurtzen ez dakigu, galtzen ari gara, ez dugu inoiz asko garatu, kapazio hori, baina bitxia da nola garai batean non gure komunikazioaren ehuneko oso altua irudiaren bitartez egiten den, denek sartzen ditugu. Hori esan nahi nuen, gaur egun dena dator irudiaren bitartez. Dena, bai. Eta hori interpretazio maila hori galdu dugu? Bai, galdu dugu. Galdu dugu. Ez gara denborarekin batera garatzen ari. Denbora asko garatu da, denbora honetan irudia izugarri zabaldu da, eta gu irudiarekiko analfabetoak bihurtzen ari gara. Ze ez gara kapazak horren irakurketa kritiko bat egiteko. Ikusten ditugu, erabiltzen ditugu, baina ez dugu lertzen nola eraikitzen diren, ez dugu lertzen ze dagoen beraien atzean, zer erabaki hartu diren horiek horrela egiteko. Ze informazio ematen ari diren, ez, irudi horren bitartez. Hori da, ez bakarrik razionala dena, baizik eta beste informazio batzuk, zer den garrantzitsuena irudi horretan, zer retortzen zaigun lehenengo begiradara, ez? Guzti hori ez dakigu ondo irakurtzen. Eta irakaskuntzan ere ez da asko laguntzen, batez ere beste irakaskuntza mota batzuetara bultzatzen gaituzte, eta nik bai uste dut harrigarria dela zean alfabetoak garen hizkuntzarekin irudiarekin lotuta garai hontan, ez? Justo irudia denean inoiz baino presenteago gure gizartean. Bai, ez, eta gero ez gara kapasak irudi baten aurrean museo batean jartzeko, eta hori, ez da ulertu, baizik, eta bizi edo zerbait adieraztea, ez, sortzaileak. Bai, beti espero dugu azalpen bat, ez? Eta azalpen bat ulertuko duguna, ematen zaigun moduan eta jango duguna. Eta bai, asko kostatzen zaigu geure iritzi propioak garatzea, bai. Bilboko kaleetan, ez dakit fijatu zaren, baina udalak jarri ditu olako seinale batzuk turistei begira, eta ia denetan agertzen da museoen ibilbidea, eta gezi bat. Ni dagoeneko 20 bat kartel ikusi ditut, eta denetan jartzen du hori. Harritu egin gaitu, Bilbon horren beste museo dagoen, edo denak norabide berean doazen. Ez dugu proba egin eta denetan jarraitu, baina... Igualin barko dugu froga eta ikusi norara baten gaituen, eh? Bai, agian izan daiteke ez, ariketa bat. Bai, nik ere ez dut egin. Ikusi dut kartelak eta baina ez dut jarraitu. Egia esan, Bilbon daude, uste duguna baino museo gehiago eta interesgarriak gainera. Badago Euskal Museoa, badago Arkeologia Museoa. Badaude museo bitxi batzuk ere bai, ez, Aste Santuko Pausuen Museoa, jende gehienak ez duen ezagutzen.
nik nahiko berandu ezagutu nuen, leku friki xamarra da, bueno, bere gaiarekin lotuta ez. Baina egia da musei buruz hitz egiten denean Bilbon normalean da museo bat, dela Guggenheim, eta ondoren datorrena dena pixkatari saiatzen ari direna nik uste maila berdinean jartzen, edo jendea erakartzen bertara dela Arte Ederretako museoa. Baina, bueno, hor beste leku asko daude Bilbon ere bai ezagutzeko bai. Gezi horiek jarraitu beharko ditugu egunen batean. Museoekiko zaletasuna hedatu dela ematen du ere, gurean, ez? Kanpora goazenean oso ohikoa da, ez? Atzerrira goaz oporretan eta, bueno, leku horretako museo edo arte galeria hori bizitatu egiten dugu. Gero hemen etxean ez dakit hori egiten dugun, edo saletasun hori bakarrik da turista garenean, edo hemen turistei begira. Nik uste oso lotuta dagoela turismoarekin, askoz gehiago eguneroko bizitzarekin baino, eta nire inguruan jendea ez dana artezalea edo kulturzalea oso gutxitan jotzen da museotara. Eta batez ere arte garaikideko museotara oso gutxi, agian pixka gehiago, Euskal Museo batera momentu batean, umeekin, museo etnografiko batera, ez? Gainera askotan umeekin lotuta, hezkuntza kontu bat izango balitz bezala, ez? Ez dira juten arratsalde pasa. Nik uste ohitura hori ez daukagula oso barneratuta, eta aldiz kanpora goazenean bai bisitatzen ditugula beste museo batzuk, ez? Hor, bi aldetatik ikustu pixkat utxunea, alde batetik jendearengan ohitura hori ez dalako asko existitzen. Egia da museo batzuk oso plangintza eta proiektu interesgarriak dituztela, beste batzuk nahiko zaharkituak daude ere bai bere egiteko moduetan. Horrezin dut orokorren hitz egin, ze gauza ezberdina daude, ez? Baina, bueno, museoek ere bai pentsatu behar dute nola erakarri behar duten jendea, ze batzutan egite dutena da kontran jarri, ez, pixkat espektakuloa bultzatu, diversioa eta pixkat aisialdia, gehiago ezagutza da hezkuntzarekin lotua dagoen alde batera utziz. Eta orduan Euskal Museoek euren funtzioa betetzen dute, museoek funtzio bat eduki behar dutelako, ez? Nola definitu dezakegu museo baten funtzioa? Bai. Bueno, museoek funtzio ezberdinak dauzkate. Orokorrean museoen definizioa, museoek egin behar dutena da bildumatu, ikertu, erakutsi, transmititu, eta hezkuntza eman, eta uste divertitu ere bai sartu zutela, bueno, hori pixkat gozamena eskaini, hori uste sartu zutela azkeneko definizioan orako ikomen dela museoen elkarte nagusia UNESCO. Baina gero museo bakoitzak ere bai funtzio desberdinak ditu, ze adibidez, ez dakit ze adibide jarri, baina Resola museo batek Donostian daukan funtzioa, ez da izango San Telmo museoak daukan berdina. Erakusten duena desberdina delako, bere publiko desberdina delako, eta ez, Resola nahi da, gustantzaidan museo bat, bere auzunearekin lotura oso berezia daukalako. Orduan, importantea da ere bai, erakusketaz aparte egite dituzten beste gauza batzuk, zuzenean beraien auzoarekin lotuta. Eta oso txikia izan daiteke edapen hori, baina eragin handikoa. Tokian toki hor eragina du, ez? Hori da. Orduan, funtzio horiek, nik uste arazoa hain zuzen dela askotan, pixkat moldatzea gure kasuan Guggenheimetik abiatuta, Guggenheimek betetzen den funtzio hori, ez dela gaina funtzio oso kulturala, gehiagoa turistikoa, pixkat esportatzea beste museo guztietara, hori akats bat da. Ze museo bakoitzak publiko desberdina izango du, eduki desberdinak landuko ditu eta modu desberdinetan, eta hori ona da. Eta zintzaio denei eskatu milioi bat pertsona etortzea, nazioarteko fama izatea, ez da bidezkoa eta gainera ez da eraginkorra eta ez da bertakoentzako ere ez da zuzena. Zegu guri Guggenheim ez digu horren beste eskaintzen, eta beste museo batzuk igual eskaini digute asko. Bai, museoen kontuetan ere asko aipatzen dira zenbakiak, ematen du bizitarien kopuruarekin museo horren arrakasta bermatua ala ez bermatua dagoen, ez? Bai, eta hori akats ikaragarria da, eta hor bai Guggenheimek izugarrizko eragina izan duela, ez? Oso hasieratik publikoan dana erakarri zuen, eta orduan ikusi zuten, honek egiten baldin badu zergatik beste guztiek ez? Baina berez, nire ustez oso beharrezkoa da eta egin behar dugu oso azkar garatu beste parametro batzuk neurtzeko kulturak daukan eragina. Eta horiek ez daitezela izan kuantitatiboak, baizik eta kualitatiboak, basaten erintzena, ez? Igual Resola museo batek bere auzoan, bere hirian eragin handiagoa dauka, beste zentzu askotan. Kohesioa sortuz, hezkuntza bideratuz, beste talde batzuei lekua emanaz,
funtzio horiek igual oso ondo betetzen ditu, ez? Eta parametro horiek galdu ditu kuantitatiboki ari gara denbora guztian. Eta hori berriz ere ez da bidezkoa eta gainera ez da reala. Ze jende asko etorri daiteke museo bat ikustera, baina ez errez gozatu, ez errez ikasi, kritikotasuna inolaz ere ez garatu, eta orduan museoa zenbateraino ari da bere lana egiten, naiz eta jende asko etorri, ez? Labur bilduta museoak ere kultur kontsumoaren logikan sartu direla esan dezakegu? Erabat. Orain dela gutxi, aurrek urtean, netzako oso adierazgarria da, Beyoncék aurrek urtean Louvren grabatu zuen bideoklip bat, Beyoncék eta bere senarrak, YouTubeen dago eta gomendatzen da, baina, espektakularra da, noski. Eta orduz geroztik etorri dira, igo da Louvreko bisitarien zenbaki 25%. Berezia, oso handia izango zela. Hori da. Eta izan ere greba bat egin dute aurten, lehenengo aldiz langileek egun batez itxi zuten museoa, ezin zutelako jasan jenditza, ez? Eta hori da espektakularizazio bat, jende hori zergatik handoa, Beyoncék bideo bat egin duelako bertan? Zer interes daka museoak berak Beyoncéren dekoratua izateaz gain, ez? Hori da nik uste egin behar dugun galdera. Museoak ere, esan duzu lehen, bilduma egiten dute, batzuen funtzioa hori ere izan daitekelako, ez? Euskal Herriko museo batzuk ere bilduma egiten ari dira. Eta hor ere askotan entzun zaitugu, eskatuta eramaten diren irizpideekin edo hartzen diren irizpideekin. Ez da izan behar erreza ere, ez? Artea erostea eta bilduma baten koherentzia edo sortzea, ez? Bai, ez da erreza, gaina aldagarri asko daude eta hori onartu behar da. Lehenengoa dirua. Arte merkatua gaur egun oso indartsu dabil, eta arte merkatua da espekulazio merkatu bat beste dozein bezala, ez da artearen ezaugarriekin loturiko zerbait. Orduan, artelan batzuk garestiak dira eta beste batzuk merkeagoak. Hori hala da eta ezin dugu ukatu. Hala ere Euskal Herrian ez dakagu nazioarteko prezioen zerrendatze ikaragarri hori eskerrak. Baina gero ere egia da irizpideak egin behar direla epe luzerako modu kritiko batean eta dagoena jada begiratuz eta osatuz. Eta hor, Ismael Manterolak askotan esan izan du, berak uste duela badela momentua bilduma nazional bat izateko, ez? Azkenean ere bai gertatzen dena da dagoela bilduma bat Artiumen, arte garaikideaz ari naiz, bilduma bat Artiumen, bilduma bat hemen Arte Ederretako Museoan, beste bilduma Zartitxo bat Sant Telmon, eta guztietan daude hutsuneak, guztietan daude falta diren gauzak, guztietan daude gauza errepikatuak. Agian, beste pentsaera batekin sortu beharko litzateke bilduma hori, ez? Bai, zentzua izango luke, bai herri moduan pentsatuta, baina baita ere kudeaketaren aldetikan logika handiagoa izango luke, Eta hor, irizpide batzuk sartu behar dira era kritiko batean, historiaren berrikuspen bat egin behar da, eta ikusi zeintzuk utzi ditugu kanpoan eta zergatik. Eta ze gauzak erosten diran errez, adibidez pintura bat, eta ze gauzak ezin diran errez erosi, adibidez performance bat. Ze performance bat ere, artelan bada, garrantzizugarria izan dezake, baina ez jakintasunetik hori erosi daiteke ere. Erosi daiteke, moduak bilatu dituzte, baina gauza batzuk ez dienak saltzen. Badaude, adibidez, gizartearekin antolatutako praktiko partizipatiboak. Ekintza bat. Ekintza bat. Erosi ditzakezu argazkiak, baina ezin dezu gertatu dena islatu, ez? Eta azken askotan argazkiak dira dokumentazioa, ez artelana. Orduan ere bai, arte mota batek errestasun handiagoa daka museoan sartzeko beste batek baino. Eta hor, hainbat museok mundu mailan ja gogoeta egiten hasia dira, eta aldiz hemen Artiumek egin du gogoeta horren inguruan gehien, arte garaikidena daukan ere handelako ere bai, baina lan handia geratzen da oraindik egiteko. Gurean ere museoez gain baditugu arte zentroak deiturikoak, ez dira museoak, bestelako funtzio batzuk dituzte. Oso eraikin esanguratsuak, eraberrituak, zeresan asko eman dutenak, baina ez dakit edo sensazio ematen dit, barru ontzia egin dela eta barrukoa ez dela ondo pentsatu edo hortan gabiltzala. Bai, arte zentroek betetze dute, osatzen dute pixkat museoaren funtzioa. Museok bilduma bat izaten dute, eta horrek esan nahi du diruaren errekurtsoen denboraren atalandi bat bildumarentzako duala, eta erakusketaren atalandi bat ere bai bildumetara doa. Orduan, ematen dio malgutasun gutxiago, espazio, denbora eta baliabide gutxiago dozkalako berriak diren sormenak egiteko.
arte zentroek suposatzen da betetze dutela hutsune hori, ez daukaten ez bilduma, erakusketan zentratzen dira eta produkzioan, ekoizpenean, eta orduan lan egin dezakete artista gazteagoekin gauza berriak sortzeko. Horrek abantaila bat ematen die, malguagoak dira, berritzaileagoak dira zentzu horretan ez, baina ere bai emateizkie kalte ordain batzuk. Hoien artean adibidez, pixka eta arriskatuagoa dela beraien programa, gazteagoa delako jendea, esperientzia gutxiagokoa gehienetan, museoa jadoa pixka sobreseguro, zer osten du jada artelan adienak, fijo, erakusketa oso erakargarriak edo izen handiak ekartzen ditu, esaterako. Eta aldiz, museo zentroek suposatzen da egin behar dutena dela gehiago, oinarrian dagoenari, ez bakarrik hasi berria, baina beste esparru ez horren globalizatuetan mugitzen den jendeari lekua ere bai eman. Nik uste dut, berez, gure arte zentroak ez dira gaizki pentsatuak egon, baina beti lehentasuna bantzaio eraikinari. Eraikinari, ez? Eta programa geratzen da askotan ezkutuan. Eta askotan pairatzen du programak, eta museoetan bai gertatzen da, programak pairatzen du eraikinarekin lotuta. Osea, eraikinak museo bat irekitzea egunero, edo tabakalera irekitzea egunero, izugarri garestia da. Argiak piztea, segurtasunako jendea, garbiketako jendea, guzti hori ordaintzea dirutza da, orduan, eta hori ezin da kenduz da bestela ez duzu irekitzen. Orduan beti mozketa egiten da bestalde batetik. Eta uste dut hor gure zentroek adibidez, hezkuntzaren atalean programa politak dituzten arren, tabakalera horren adibide oso ona da, ez daukaten nahikoa denbora, espazioa, lan egiteko eta transmisio hori ez da oso ondo egiten. Orduan, batzutan programa uste duguna, baina interesgarriagoa da, baina oso eskutuan geratzen da. Eta beste batzutan pairatzen du programak zuzenean. Komisario lanak ere egiten dituzu, aipatu dugu hasieran. Zein da komisario batek egiten duen lana? Komisario baten lana, simple esan da, erakusketak egitea da, baina ez da egia. Komisario baten lana berez da, diskurtsoa eraikitzea esan. Erakusketa bat egitea askotan pentsatzen dugu dela bakarrik kuadroak paretetan zintzilikatzea edo, eta ez da hori. Kontua da pentsatzea zer kontatu nahi dugun. Zuk beti historia kontatzen dezunean edo arte garaikidera hurbiltzen zara, egiten duzu ikuspegi zehatz batetik, zure interesetatik, ez? Eta gauza batzuk hartuta eta beste batzuk bazterrean utzita. Eta komisariak egiten duena da, eraiki diskurtso bat artelan horien gainean. Testu ingurua emateaz gaine bai loturak ezarri beraien artean, eta horrek beraien irakurketak askotan aldatu egiten ditu. Orduan da lan bat nahiko kontzeptuala dena, ez da bakarrik fisikoa gauzak zintzilikatu edo artelaren arteko elkarrizketak ere bai ezarri behar dira. Eta hori egiten da, artista bizirik badago, artistarekin elkarlanean, hilik egongo balitz, bere obra osoa edo erakutsi nahi den hori aztertuta edo, esango neuke. Bai, gertatzen da batzuetan artista bizirik egon arren, badibez, demagunik egingoetela erakusketa bat, Artiumekin. Eta Artiumek daukala bilduman, demagun Dora Garziaren lanak. Eroseak ditu, lanak hor daude, nik erabilitzak eta erakusketa baterako normalean artistaekin hitz egiten da, esaten zaio, erakusketa izango da horrela, eta bar, baina, hor lanarekin zehazki egingo nuke lan. Baina normalean, komisariotzaren alderdirik interesgarrena nik uste da artista biziarekin lan egiten duzunean. Elkarlanean egiten denean, ez? Bai, ez horren beste museoko bilduma bat moldatuz, egin daitekela, baizik eta zuzenean proiektu berri bat, edo bere lanen gaineko beste ikuspegi batzuk bultzatuz, berarekin batera lan eginez. Bere sormenari beste buelta bat ematen dio, orduan komisarioak. Bai, beste ikuspegi bat ematen dio, eta hori nik uste dut, da pixkat, ez dakit konparagarria dire, baina pixkat editorea bezala literaturako liburu batean, ez? Idazleak idazten du, baina gero editoreak bere begirada ematen dio. Hau ere bai, bien arteko lotura denean eta ondo ateratzen denean oso lan polita da. Aipatu dugu, arte historian irakaslea ere bazarela, komisarioa eta komunikabideetan ere basabiltza. Divulgazio lanak egiten berrian, 15ean behin, Euskadi Irratian, gaur gurean hemen gurekin, garrantzitsua da zuretzako ere, gai honen inguruan berba egitea, ez? Eta gai hauek gizarteratzea. Bai, izugarri importantea da. Niretzako gainera asko gozatzen duten lan bada, berrian jaurte asko daramatzat, irratian mordoskere, baina berrian bi astetan behin denez, azkenean,
asko gustatzen zaidan lana da, pentsarazten dit asko, ez bakarrik zer esan nahi dudan, baizik eta nori esan nahi diodan, ez? Eta batzutan, ez dakit, ez da erresa, batzutan ez dakizu zein den zehazki irakurtzen zaituena, baina bai, pentsatzen dezula, jo bai, badira gauza batzuk plazan egon behar dutenak, gai batzuk denon artean hitz egin behar ditugu, eta uste dut oso importantea diela komunikabideak horretarako. Baiz, askotan edabide, askotan proiektu handietan jartzen da fokua, ez? Erakusketa hau, museoaren ez dakizer hau, urte hurren, eta gero beste gauza asko agian edabideetan ez dute lekurik, ez? Bai, gainera nik ikusi dakatena edabideetan orokorrean hartuta, kultur kazetaritza gero eta gutxiago egiten dela. Askotan museoekin lotuta eta kultura adierazpenekin lotuta, bidaltzen da prentsa horri bat eta hori hartzen da eta erreproduzitzen da. Museo batek edo ekintza sortzen duenak egiten duen prentsa horria beti akritikoa da, bere onerako da, ez? Eta edabideen lanan ikustere bai izan beharko lukela hoien gaineko beste begirada batzuk ematea. Ulertzen dut, edabideen krisiarekin, aurrengo prekarietatearekin, dagoen jende gutxiarekin, dagoela jendea kualifikatua dagoena, baina ez daukana ez denborarik, ez baliabiderik hori egiteko. Ez dut uste dela kazetarien arazo bat, baizik eta edabideek momentu honetan jarraitzituzten politika bai ekonomiko zein kulturalena, ez? Baina pena bada, orduan horregaitik iruditzen zait, beste batzuk ere bai egoera pixkaterosoan gaudenak, Ismael Manterolaren aipatu ez bera ere irakaslea da, guretzako prentsan idaztea ez da lanbide bat, eta igual hartu dezakegu lanea, bi astetan behin idazten dugunez, gogoeta hori egiteko beste leku batetik abiatuta, ez? Transmisioan ere kezka duzue, artearen inguruan, transmisioa eginda? Bai, kezka handia dugu, nahizetan ikuste dudan pixka desberdina dela euskal kulturarekin lotuta. Arte garaikidean kezka handia dugu ikusita arrakala izugarria dagoela jendartea eta artearen artean. Lehen esaten dizun jende gehiena ez da museo batera juten, erakusketak ikustera oso gutxitan, herriko erakusketaretoan badu ere ez. Eta ni bai asko kezkatzen hau zergatik handan hori, uste dut hor apurketa badagoela, baina igual arrazoiak ez dira euskal kulturaren arrazoi berdinak. Batzuk agian lotuta egon daitezke, baina beste batzuk bai artearen izaerarekin berarekin daukate lotura. Eta biak uztartzea ez da ideia txarra, azken finean biak gertatzen dira aldi berean, ez? Eta pertsona berdinetan. Baina bai, kezka bada guretzako hori. Eta erakusketa esanguratzu ez gain, zein aholku eman alde guzu, ez? Ikusentzuleak ditugu gaur eta euskal arteara hurbiltzeko, zei bilbide egin aldugun. Euskal artera ibiltzeko gaur egun, badaudez leku txiki, ez txikia, baina oso ezagunak direnak eta batzuetan gauza interesgarria dituztenak artista gazteak ikusi nahi baitugu, Bilbo nik jendeari Bilbo artera joteko omendatuko nioke. Zeda ekoizpen zentro bada, denetarik dago, oso arte praktika desberdinak egite dituzte, bertan egoilari daude artistak, batzuk 6 hilabete, batzuk urte bat. Urte bukaeran abenduan ate irekiak egiten dira, ate irekietara juten zara eta estudioa ere ikusten duzu, nik uste jendara askoentzako esperientzia polita izan daitekela, eta gero erakusketak egite dituzte banakakoak, ez? Hori uste Bilbon aukera ona dela. Eta Gasteizen, naiz eta museo handia izan jendeak, junbarko luke artiumea, oso bilduma ona du, erakusketa politak egite dituzte, orain zuzendari aldatu dute, nik uste dut buelta bat emango diotela, berria izango da, baina badaude beste espazio batzuk ere, zas espazioa oso espazio interesgarria da. Eta oso ez ezaguna ere esango nuke publiko handiarentzako, ez? Orduan, hoiek kolaboratzen dezkitanakola. Rock and rollak ez du dirurik emanen, zioen kantuak, arteak Euskal Herrian bizirauteko ematen du? Ez, borobila, ez dut, nik uste dut arteaz bizi diren artistak Euskal Herrian igual esku batekin kontatzekoak direla. Benetan oso egora tristea eta prekarioa da. Gehienek beste lan batzuk dauzkate, batzuk irakasleak dira, azken bola honetan bastante dira irakasle, bai unibertsitatean, bai institutuetan. Klaseak emate dituzte, pribatuak ere bai, edo, bestelako denetariko lanak dauzkate, baina arteaz momentu honetan oso jende gutxi bizi da, eta bizi direnak batez ere dira adineko jendea, beste garai batzuetan ospe bat lortu zutenak, ez? Eta gero beste gutxi batzuk, eta normalan bizi direnak arteaz ere bai ez da artea saltzeaz edo proiektuak egiteaz, ezik eta hitzaldiak emateaz, testuak idazteaz, osatzen dute artearen inguruan dauden gauza askorekin, ez? Eta hori pentsatzeko moduko kontu bat da. Gotzon Barandiaranek idatzi zuen orain dela egun pare bat,
artikulu bat esaten zuena 2000 urte jartzen zuen 50 ez, nik uste 2030 izango zala, ez degula kultur profesionalik izango Euskal Herrian, eta arrazoia daka, tristea bada ere. Bueno, leku txiki horiek bizitatuko ditugu, eta zerbait gehiago ikasten dugun Euskal Arteaz. Haize, eskerrik asko. Zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.